sabelaldeko estresa urduritasuna arintzeko. Kontua da, ariketatxo hauekin lizeriketa edo digestioa hobetuko dugula, eta ere bai, arazoak dituzuenok, komunera joateko, adibidez, eta arazotxo horiek konpontzeko balioko digutela. Gainera, erlajatuko dugu gune hori, askotan hor sentitzen baititugu nervioak esaten dena, sabelaldeko nervioak, edo urduritasuna, gure estresa eta antsietatearen eraginez. Eta hori erlajatzen saiatuko gara gaurko saio honetan. Beraz, saio zehatza, berezia, espezifikoa izango da. Hasteko arnasketa landuko dugu. Pranayama beti bezala gure gorputza egokitzeko datozen asanak egin ahal izateko. Eta asanak arnasketarekin lagunduko ditugu. Horrela, presio txikiak sortuko ditugu sabelaldean, tentsioak sortu eta erlajatzeko. Masaje txikiak sortuz, zirkulazioa arinduz, sabelaldeko organoen funtzioa hobetuz eta horrela erlajazio edo lasaitasun bat ere lortuz. Hasteko sabelaldeko arnasketa egingo dugu. Egin dezakezue arnasketa osoa, arnasketa karratua edo nadi sodana, batez ere ezagutzen duzueno. Eta besteok sabelaldeko arnasketa egingo dugu. Arnasaz beteko dugu gure birikialdea, ondo, berantza bideratuz eta sabelaldea zabalduz. Horretarako, praktika handirik ez daukazuenok, etxanda egin dezakezue, ahoz gora, sabasanan edo ilotzaren jarreran, eta praktika duzuenok, eserita egin dezakezue. Begiak itxiko ditugu, gure jarrera edo postura hartuko dugu, etxanda bazaudete, hankak, pizkatxo bat, zabalik, besoak, eskuak luze, gorputzearen ondoan, eskuak gora begira direla, lepoa eta burua ondo lurrean kokatua eta begiak itxirik. Eserita zaudetenok, zuzen duzuen gorputza, begiak itxi, eta gorputzari begira jarriko gara. Arnasaren erritmoari arreta jarriko diogu. Kontzientzia, nola hartzen du arnasa gure gorputzak. Mugitu beharra sentitzen baduzue, mugitu pizkatxo bat, postura edo jarrera hobetzeko. Zuen arnasaren hotza. Eta orain, birikiak betetzera alde egingo dugu, sabelalde hori zabalduz. Ustu eta arnasa hartu, sabelaldeko arnasari ekingo diogu. Bete birikiak ondo, sabelaldea ondo zabalduz, logo bat bailitzan, bete sakon, ondo, luze, bete ondo sabelaldea, zabaldu ondo eta ustu, astiru eta luze. Bete ondo, bete eta zabaldu ondo zuen sabelaldea. Eta ustu, astiru. Berriro sakon hartu, bete ondo, eta ustu. Berriro bete ondo, zabaldu ondo sabelalde hori, bete berriro, bakoitzak bere erritmoa. Sentitu nola zabaltzen diren zuen
horretan, odol zirkulazioa areagotu egiten da sabelalde horretan. Organo horiek energiaz betez eta indarra berrituz. Utzi orain, gorputzari arnasa hartzen bere kabuz, bere ritmoan, gu indar edo fortzatu gabe alde hori. Begiratu arreta jarri, zelan hartzen duen orain gorputzak arnasa. Ariketatxoa luzatu alduzue zuen etxean, denboran, eta horrela eragina handiagoa izango da. Esan bezala, egin dezakezue nariz odana esaterako praktikatzen duzuena. Eta pizkanaka, asanak egiten hasiko gara. Arnasaz lagunduta. Eta saiatuko gara sabelaldeko arnasketa egiten. Sabelalde horri mugimendua emanez eta masajetxo txikiak sortuz presioa egiten dugunean sabelaldean gure gorputzaren kontra edo lurraren kontra. Hasteko zutik hasiko gara. Malasana egingo dugu, Grinaldaren jarrera egingo dugu. Oinak behan tinko eduki ezin baditugu, oinen atzeko aldean, orpoetan, toallatxo bat jar dezakegu, pizka bat igotzeko, edo mantatxo bat. Eta duzuenok, kaderan pare apurtxu bat gehiago zabalduko ditugu gure hankak, gure oinak, behatzak kanporadi jarriko ditugu, lepoa zuzenduko dugu, arnasa hartuz, eskuak bular aldera eramango ditugu, arnasa botako dugu, hartu arnasa eta gora besoak luzatuko ditugu eta gorputza ere bai. Luze eta botatzean pizkanaka, belaunetatik okertuz, bera eramango dugu gure gorputza, hankak zabalduko ditugu, pelbiza zabalduko dugu, eskuak gure bular aldean, aurrean, lepoa zuzenduko dugu, burua aurrera begira, eta hortxe mantenduko gara. Pelbiza zabalduz, beko alde hori zabalduz, era berean sabelaldea pizkatxo bat uzkurtu egiten dugu, sabelaldeko arnasketa egingo dugu. Ariketa honek laguntzen du, bai digestioa lizeriketa egiteko, bai esteak aktibatzeko, estimulatzeko, eta horrela bere euren ebakuazioa edo ustuketa errazago egiteko. Era berean erlajatu egiten du. Arnasa sakon hartu, bota, berriro hartu, bota, hartu sako, eta botatzean eskuak atzean jarrita ezeri egingo gara. Hortxe. Erlajatu pizkatxoa, zuen hankak. Ederki. Era honetan, hankak zabalduko ditugu, pintza erdia egingo dugu. Horretarako, gure eskumako oina ezkerreko iztarrera eramango dugu. Eta gure aldaketatik pizkatxoa giratuz, gure gorpu hotza nire ezkerreko hanka edo oinari begira jarriko dugu. Eskuak bular aldera, arnasa hartuz, bota, gora orain, bota eta oinaren gainera edo heltzinaren tokira. Heltzen bagara, oina heltzen badugu, edo lurrean jarri ditzakegu eskuak, eta bestela heltzen zareten toki horretan, gorputzari jausten utziko diozue aurrera eta albo batera, eta hortxe presioa sentituko dugu sabelaldean, arnasketa sakona sabelaldekoa,
buruari jausten utziko diogu, erlajatu egingo dugu. Sabelaldea estutu egiten da aurrerantz eta alde baterantz, ezkerreko alderantz, eskumako aldea zabalduz. Eta era berean hankarekin ireki egiten dugu beko alde hori ere, pelbizaren alde hori. Hartu arnasa sakon, bota, hartu sakon, bota, lasai, astiro, luze, hartu sakon, bota, eta berriro hartzen, eskuak hanketan gora direla, zuzenduko dugu gorputza, eta zuzenduko ditugu gure hankak pizkatxo bat. Orain, ezkerreko oina, eskumako iztarrera eramango dugu. Aldaka pizkatxo bat giratuz, gure gorputza eskumako hankari begira jarriko dugu. Arnaza hartuz, eskua bular aldera. Arnaza bota, hartu arnaza eta gora, eta botatzen aurrera egingo dugu. Berriro sabelalde hori uzkurtuz aurrerantz, eta albo baterantz, eskumako alderantz. Hartu arnaza sakon, sabelaldeko arnazketa. Masaje txiki bat emanez, estimulatu sabelalde hori, esteen alde hori. Buruari jausten utziko diogu, eta gorputza erlaxatuko dugu. Sabelaldeko arnazketa. Hartu arnaza sakon, bota lasai astiro, luze, hartu sakon, bota astiro luze, hartu sakon, bota luze eta astiro, eta hartzea, besoak, eskuak gora eramanaz, hanketan gora, luzatu hankak eta pizkatxo bat erlaxatu. Mugitu egingo nahi, zuek ikusteko. Pintzaren jarrera egingo dugu, gauza bera. Gure sabelaldea aurrera eramango dugu, uzkurtu egingo dugu aurrera, baina oraingo honetan guztiz aurrera egingo dugu. Albo batera egin gabe. Beraz, hankak luze, zuzen, lepoa zuzen, eskuak bular alderak nasa hartuz, bota, hartu arnaza eta gora igo besoak, eskuak, luzatu ondo gure lepoa, eta arnaza botaz aurrera egingo dugu. Sabelaldea batu egingo da, uzkurtu egingo da, gure iztarren kontra, heltzen garen toki horretan geratuko gara, edo mantaren gainean, edo oinen gainean, edo hanken gainean. Hortze, heltzen garen leku horretan, burua erlaxatuko dugu, jausten utziko diogu buruari, sabelaldea uzkurtuta dago, sabelaldeko arnazketa egiten saiatuko gara, mugimendua emateko, aktibatzeko. Hartu sakon arnaza, bete ondo sentitu mugimendu txikia gure iztarren gainean, sabelaldeko mugimendu txikia, bota astiro, hartu sakon, bota astiro, berriro hartu sakon, bota, sentitu zuen sabelalde hori uzkurtuta eta arnazaren mugimenduen masajetzu hori, eta berriro arnaza hartzea, eskuak gora, besoak luzatzen gorantza, lepoa atzera, zuzendu eta relax. Erlajatu pizkatxo bat.
eta ahoz gora etzango gara, zabazana. Buelta emango dut, zuek hobeto ikusteko. Zabazana, eskuak gora direla, besoak luze, relajazio jarrera. Jarraituko dugu gure sabelaldea masajeatzen, gure sabelaldea hau estimulatzen, eta horretarako umekiaren jarrera egin aurretik prestaketa saiotxo bat egingo dugu. Arnasa hartuz, eskumako belauna okertu sabelaldera eramango dugu, eta besoekin bezarkatuko dugu, belauna iztarra sabelalderantz zuzenduz. Sabelaldeko arnasketa, sakona. Sentitu presioa, iztarraren kontra, eta ustu. Berriro sentitu, presioa iztarraren kontra, arnasa hartzean, eta astiro ustu. Berriro arnasa hartu, sakon, aktibatzen ari da gure sabelaldea, eta ustu, errelajatu, hartu arnasa, eta ustutzean berriro, bera, eta luza. Arnaz hartuz, orain ezkerreko belauna eramango dugu sabelaldera. Bezarkatuko dugu, eta sabelaldeko arnasketa. Hartu arnasa sakon, sentitu, belauna iztarra sabelaldean presioa egiten, eta ustu eta erlajatu. Berriro sentitu, hartu arnasa sakon, ustu eta erlajatu. Berriro hartu sakon, eta ustu. Hurrengo hartzean, eta botatzen dugula, luzatu egingo dugu, gure hankak, luze, eta relax. Eta umekiaren jarrera egiteko prestatuko gara. Belaunak biak batu, sabelaldera eramango dugu, presioa areagotuz, sabelaldeko arnasketa egingo dugu, sabelalde hori estimulatzeko, odol zirkulazioa estimulatzeko, muskuluak masajeatzeko eta erlajatzeko. Sabelaldeko arnasketa. Hartu arnasa sakon, ustu astiro, hartu sakon, sentitu presioa iztarren kontra, sabelaren presioa, estutu ondo, ustu, bete ondo, ustu, eta hurrengo betetzen dugunean, eta ustera goazenean, hanka pizkatxoa zabaldu, oinak elkarren ondoan aurrean jarri, belaunak alde batera jausten utzi, zabaldu ondo, beko alde hori, pelbiza, hartu sakon arnasa, sabelaldeko arnasketa, eta ustu, utzi zabaltzen, hartu ondo, arnasa, eta ustu, berriro belaunak hartuko ditugu, elkarren ondoan jarriko ditugu, berriro sabelaldera eramango ditugu, eta besoak gurutzean jarriko
gorputza, lepoa, ondo zuzendua, behan, sorbaldak lurrean, arnasa sakon hartuko dugu, eta botatzean ezkerreko aldera eramango ditugu gure belaunak, eta burua eskumako eskuari begira jarriko dugu, hortze sorbaldak lurrean, sabelaldea bihurritzen da, lepoa bihurritzen den eine horretan, hartu arnasa sakon, bete sabelalde hori, ustu, bete sakon hartu arnasa eta bete ondo, ustu, hartu sakon, ustu, eta berriro hartzean, gora, zuzenduko dugu gure gorputza, gure lepoa, eta botatzean, eskumoko aldera eramango ditugu belaunak, burua ezkerreko eskuari begira, hortxe, sorbaldak lurrean, arnasa sakon hartu sabelaldearekin, gustu, hartu sakon, gustu, berriro sakon, bete ondo sabelaldea, eta hurrengo hartzean, gora, botatzean, oinak bera eramango ditugu, oin bat bestearen aurrean, ustu, hartu arnasa, eta usten dugunean berriro, luzatu hankak, batu besoak, eta relax. Ezkerreko eskua, gorputzaren aurreko aldetik, beste aldera igaroko dugu, eta buelta emango diogu gorputzari, etzango gara, esfingearen jarrera egingo dugu, eskuak jarriko ditugu sorbaldaren azpian, hankak eta oinak luze, bekokia edo okotza lurrean, eta arnasa hartuz, eskua besoa pizkatxo bat aurrerantza eramanez, sabela lurrean dela bularra igoko dugu, burua ere aurrera begira, sabelaldea lurraren kontra, arnasa sakon hartuko dugu sabelaldearekin, presioa sentituz lurraren kontra, masabetxu bat emanaz gure sabelaldeari, hartu sakon, bota, hartu sakon, bota, hartu sakon, bota eta pizkanaka bota ala ukondoak alde batera eramanez, relax. Eskua sorbaldaren azpian jarriko ditugu orain, eta arnasa sakon hartua zenbrioiaren jarrerara joango gara. Arnasa sakon hartu, gora bultzadatxo batekin, eskuak aurrean utzirik, ipurdia orpoen gainera eramango dugu, sabelaldea iztarren gainean, presioan, luzatuko ditugu ondo besoak, burua besoen artean, bekokia lurrean jarri eta ondoren
Eskuak oinetarantz eramango ditugu, gora begira, eta sabelaldeko arnasketa. Jarrera honek asko erlajatzen du, oso erlajatzen gaitu, eta sabelaldea erlajatzen du, masajea ematen du. Sabelaldeko molestia txikiak edo ondo ezak baretzeko balio digu. Oso atsegina da jarrera. Arnasketa sakona, leuna, masaje txikitsu batekin disfrutatzekoa. Hartu arnasa sakon, bota astiro, hartu sako, bota, eta berriro hartzean, lepoa gora zuzenduko dugu, burua ondoren, diamantearen jarrerara. Eta erlajaziorako prestatuko gara. Erlajazio txikitsua izango da gaurkoa, etzan da ahoz gora, hankak, luze, elkarrengandik pizkatxu banatuta, besoa gorputzaren ondoan, luze, pizkatxu bat banatua ere bai, lepoa ondo kokatuta lurrean, burua ere bai, begiak itziko ditugu, errepaso txiki bat egingo dugu gure gorputzean, oinak, hankak, belaunak, iztarrak, sabelaldera arreta eramango dugu, sabelaldeko arnasketa egingo dugu, eta arnasa hartzean imaginatuko dugu kolorezko argia sartzen dela gure sabelaldera, globoa bezala puztuz, eta kolore horiek zu artifizialaen gisa zabaltzen direla, energia emanez gure sabelaldean. Energia eta baretasuna, koloretsu. Hartu arnasa berriro, bete kolorez, eta relax. Hartu berriro arnasa, bete sabelaldea kolorez, zu artifizialen gisa, eta arnasa botatzean, relax. Orain, eraman zuen arreta, zuen bularraldera. Hartu arnasa sakon, bularraldea ondo bete, zabaldu, eta utzi zuen emozioak libre, aske, joan daitezela, airearekin batera, relax. Berriro sakon hartuko dugu bularraldea zabalduz, emozioak libre utziz, postasuna eta laitasuna ekarriz, eta airea botaz, beteko dugu berriro bularraldea, postasunez, alaitasunez, eta relax. Erlajatu orain zuen eskuak, besoak, sorbaldak, lepo gaina, eta relax. Estutu aurpegia pizkatxo bat, estutu berriro, arreta jarri zuen buruan, utzi pentsamenduei hortik ibiltzen, bere horretan, lasai, utzi erlajatuak, eta ez epaitu, dauden horretan ondo daude, zabaldu bekokia, begialdeak, eta erlajatu. Utzi gorputza guztiz abandonatuta, gustura. Sabelaldean eskua jarritzakezue eta bere epeltasun horretan gorputzari arnasa hartzen utzi.
entzun arnaza, olatuen hotzaren gizan, erritmoa jarraitu, entzun zuen arnaza. Eta entzute horretan gera zaitezkete nahi duzuen denbora guztia. Zeure gorputzak eta zeuk erabaki arte jarrera honetatik ateratzea. Eta besterik gabe, Om Shanti, zoriontsuak izan.